Oraingo hauteskundetako emaitza hauek gero udal hauteskundetara luzatu ote daiteken. Oraintxe erantzungo dute beste solaskidek ere horren inguruan iritzik eman ez dutenak, baina Euskal Herriko 3 egunkari nagusietako zuzendariei ere galdera hori egin diegu. Deia, Berria eta Garako zuzendariei. Bingen Zupiria, Martxelo Otamendi eta Iñaki Soto. Euskal gizartean normalean botua ematen duen 20% bat etxean geratu dela. Eta uste dut 20% horretan PSOE-ri eta PP-ri botua ematen dioten pertsona asko daudela. Eta orduan itxaron egingo nuke, 20% hori berriro hauteskunde batzuetan agertu arte ikusteko zeintzuk diren datu fidagarriak. Abertzale joak ez dut oso klabe, abertzaleen oso alderdi klabean, ez? Eta ez daude, botoa ez da horren goraberatsua lehene aipatu dana, ez? PP-ren eta PSOE-ren oso goraberatsua segun Madriden, Espainian gertatzen den. Hemen irupenokat botoaren nukleo gogorra deitu genezaken hori trinkotuta daukate bi alderdiek. Abertzaleen nagusitasuna evidentea da eta ikusteko dagoena da kapazakote diren hori artikulatzeko proposamen politiko sendo batean. Nire ustez ez da horren beste elektoralki gertatuko den, baizik eta nola baliatuko dituzten bozka horiek, nola baliatuko duten abertzaleek nagusitasun sozial hori. Eta hor dago bigarren partea, ea kapaz izangote diren proiektu bat eraikitzeko gizarte guztiarentzat, alegia abertzale diren eta abertzale ez diren horientzat ere.